Gaur Goierri eskualdean hasiko dugu sustraia saioa. Goitur sortu zenetik 25 urte bete dira, eta eskualdeko turismoa sustatzen jarraitzen du, beraz, badu zer ospatu. Jarraian, aztik aurkeztu duen txostena izango dugu albiste. Agertzen ari diren teknologiak aprobetxaturik arrantzaren jasangarritasuna eta eraginkortasuna hobetzea dute helburu. Amaitzeko, Madrileko Gourmet aretoan sakonduko dugu gaur. Aretoaren historian izan omen den ediziorik onenean, Euskadi berriro ere protagonista izan da, elikagai enpresa ugariren parte hartzearekin. Goierri eskualdea Euskadiko erdigunean dago, Aralar eta Aizkorri-Aratz parke naturalen artean. 18 udalerrik osatua dago, haietako asko 1000 biztanletik beherakoak. Bertan ez da ezer falta, balio handiko paisaia oparoak, historia, arkitektura, kultura eta gastronomia. Idiazabal gazta ahaztu gabe, noski. Egia esan, Goierriri Idiazabal lurraldea ere esaten zaio, eta ez da bat ere harritzekoa. Duela 25 urte, Goitur sortu zen, Goierriko garapen agentzia alegia. Eskualdean turismoa sustatzea du helburu. Horretarako, darabilen turismo eredua orekatua da, lurrean integratua, eskualdearen muina aintzat hartuta. Mende laurden batez egin duen lan bikainak hainbat sari izan ditu, besteak beste Nekatur saria edota Euskadi Turismo saria 2023 urtean. Goitur, Goierriko 18 udalerriz eta sektoreko 80 enpresa baino gehiago osatzen duten erakunde bada, Goierriko Turismo Agentzia. Eta, 2000 urtea baino leheno Goierriko garapen turistikorako egitasmoa landu zen, horrekatik aurten 25 urte, urte hurrena tokatzen da, ospatzea eta lanen jarraitzea. Eta lanen jarraitzea esan nahi du, orain dela 30 urte bezala hildo berekin. Alde batetik ordenantza, dinamizazioa, Goierrin dauden errekurtsoiek nolabait ere mahai gainen jartzea eta jende aurren promozionatzea. Bigarren zutabe nagusia produktu turistiko berrik, bai natura, kultura eta gastronomiakin lotutako esperientziak eta ekipamentu berriak eta sortzea, eta gero promozioa eta komertzializazioa. Goiturrek turismo jasangarriaren alde egiten du, masifikazioak saiestu nahian. Herri bakoitzean ditugu, bere historiari lotuta dijoakion gai eta produktu desberdinak. Eta hori da jasangarritasuna, ni uste bertakoa Goierritarrak ulertzen dutela eta Euskaldunak turismoa sektore ekonomiko bat dala, herri bat dala eta gaina diru eskualden uzten dona. Hemen Goierrin 800 ohe baldin baitugu eta 53.000 biztanle baldin bagea, oraindik margena badugu hazteko. Eta gude 25, 30 alojamendu horiek eta 50 jatetxe horiek behar dute. Beraien bizidopenako bai bertako, kontsumitza bertakoa eta baita kanpoko ezagutzea hemen zer daukagun. Goierriko gastronomia eskualdeko turismoaren zutabeetako bat da. Asteazkenean, azoka bereziez gain, inguruko ekoizleak Ordiziako azoka tradizionalean biltzen dira. Baserriko produkturik onenak erakusteko topagune ederra da. Bai Ordiziko azokak bere simbolismoa eta bere historialdetik 5 urte baino gehiago ospatzen dalako badauka bere zerresana, baina berdin esango nuke produktu gastronomikoei dagokionez, ez? Hemen elkartzen dira batzako produktu desberdinak, gero gazta dala, sagardoa dala, beste hainbat elementu, segun eta ze estaziotan, ze denbora urte sasoi desberdinetako produktu baita hemen egoten dira. Eta, gero baita esan behar da, Goierriko ia herri gehienetako ekoizleak honea jisten diala. Eta nolabait, Goierriko argazki bat hemen ikusten da, ez? Balio erantzi ematen dio eskualdeari.
Idiazabal Gazta eta Ardila txartaldeak eskualde berezionen ezaugarri dira zalantzarik gabe. Segurako herri txikian, Ondarre gaztandegia dago, turismo baserria ere bada. Gaztandegi tradizional honetan, Goiburu Muruako hainbat belaunaldik lekukoa pasatu diete euren ondorengoei. Enekok dagoeneko lekukoari heldu dio. Turismo baserria oso leku abegikorra da eta eskualdeko beste leku batzuk ezagutzeko abia puntua izan daiteke. Gazta saltoki bat eta gazta dastatzeko gela bat ere baditu. Artzaintzaren museoari eskainitako lekua azpimarratzekoa da. Bertan, artzainen ohiturak eta bizimodua ezagutzeko aukera dugu. Eneko gaztandegian topatu dugu, gaur gazta egitea egokitu zaiota. Gaur tokatzen da gazta egitea. Hemen oain ia egunero egiten dugu, eta urte hasieran 2 egunez behin. Oain ia egunero, urte bukaeran 2 egunez behin baita, eta egiten dugu hasi urtarriletik eta uztailera bitartean. Urteko lehenengo 6 hilabetekoan. Enekok azaldu digunez, Idiazabal Gazta da Goierriko produkturik onenetako bat. Idiazabal Gazta oso garrantzitsua da Goierrin, gure baserri artzain askok urte askotan egin izan degulako eta jarraitzen degulako egiten. Eta ez Goierri bakarrik, nik esango nuke Euskal Herri gehienean dela garrantzitsua. Gure gaztagintza mundu osoan ezaguna eta preziatua izateaz gain, artzaintza gure herriko kulturaren parte da. Paisaia zaindu eta inguruneari bizirik eusten baitio. Oso garrantzitsua da, guk egiten dugun eta gure ardiek egiten duten lana gure zelaietan. Nik gure kliente gehienei esaten diet. Zu gazta erosten dezunean, jateko zerbait erosten dezu. Baina ez da hori bakarrik, gauza gehiago daude. Eta gauza horietako bat da, hemen gure kasuan segurako madurako zelaia, garbi mantentzea, txukun egotea, itxiturak ondo eginda. Jendea pentsatzen du zelaiak direla horrela direlako. Baina hori ez da horrela, zelaiak dira daude horrela. Bai hemen beheran, edo bai mendietan, guk hartzaio, gure animaliek zaintzen dituztelako. Ondarre bisitatzen duenak oso ondo baloratzen du egonaldia. Enekok bezeroei buruz eta Goierriko eskaintzari buruz hitz egin digu. Negua pasatu eta oain asteburuetan etortzen da jendea hemen ingurukoa, 150 kilometro ingurukoa. Eta gero udara edo zubiak edo denbora gehiago dagoenean etortzen ditu jendea Madrildik, Barcelonatik, estatuko beste edo hainbat tokitatik. Eta etortzen den jendeak, nahi du izan erlazioa bertako jendearekin, bertako baserritarrekin, nahi dute jakin pixka zer egiten dugu, nola egiten dugu, interes hori badaukat. Goierrik turistei gauza asko eskaintzen dizkie, lasaitasuna, gure mendia, gure bazterrak, herri txiki politxak, tradizioa, ohitura, jatetxean, ondo jan daiteken. Eta orduan, etortzen dira jendea, asteburu bat pasatzera, bertan inguruan gelitzen dira, baina etortzen direnak udaran 5 edo 6 edo 7 egun egotera, dituzte 2-3 egun hemen bertan egoteko, baina Donostia segituan sartzen da mendik, Kostaldea segituan juten da, Bilbora jundai baldin dagote baita, gehienez orduete bat tardatzen da. Orduan, Goierrik asko eskaintzen die hona etortzen da jendeak. Esneari oso gutxi falta zaio temperatura egokira iristeko. Momentu honetan, goizean jaitsi ditugu ardiak, atzoko eta gaur goizeko esnea sartu dugu kuban, epeldu dugu eta behar dugu denbora pixkatxo bat gatzagia emateko. Gatzagia emango diogu, mituko dugu dena, eta gero ingo dugu zatitu, berotu berriro, mugimenduan eduki, eta gero desuberatzen jungo gea, moldetan sartuko ditugu gaztak, eguerdi aldera prensan sartuko ditugu, arratsalde gehien egongo dira prensan, 6-7 inguruan salmueran sartuko ditugu,
Eta bihar goizera arte, eta bihar goizean kamarara, eta ondo zaintzera gure gaztak. Eneko bere zereginekin utzi eta zerain aldera abiatu gara. Goierriren potentzial turistikoa itzela da, herri txiki honetan bakarrik plan interesgarri ugari egin ditzakegu. Turismo bulego hau Gipuzkoan ateak zabaldu zituen lehena da. Aloinak lokala aurkeztu digu, bertan inguruko elikagaiak ere eskaintzen dira. Zeraingo turismo bulegoan gaude, esan aipatu behar dugu turismo bulego hau Gipuzkoan ireki zen lehen bulegoa dela, eta gure helburu nagusia da, bertatik edo kanpotik etortzen diren bisitariei informazioa eman, bai herrikoa, ingurukoa ere, eta beste helburu bat herriko eta baiarako ekoizleen produktuak saltzea da. Hemen ditugu, gazta da, sagardoa, eztia, hainbat produktu. Txikia izan arren, Zeraingo turismo eta kultur eskaintza askotarikoa da. Zerain, herri txikia izanagatik ere baliabide asko dituen herria da. Honea etortzen dien bisitariei eskaintzen dieguna da, herrik askoan bertan ikusi dezaketen eliza, bertako giltza dugu. Jauregi etxearen bertan dugun etxe zaharrena, herrikoa etxean genezake, kanpotik ikusteko moduan dagona, bolatoki bat ere badaukagu. 1711 urteko kartzela bat ere bai, udaletxe azpian dagona, ostatu barruan. Eta gero ja pixkat kanporago ateratzen baldin bagara indar handia duen mehatzegunea, Aizpeako mehatzegunea, eta Larraondoko zerrategia ere bai, zerrategi hidraulikoa eta 130 urte dituena. Tradizioa eta berrikuntza ez dira elkarren etsai. Bideo interaktibo batean, bisitariek aurrez jakin dezakete zer ikusiko duten. Interaktibo pantaila hau dugu ere, errezten digu informazioa Aizpeako mehatzegunekoa eta Larraondo zerrategikoa, lehen aipatu bezala herritik aparte xego daude, eta informazio eske bertaratzen diren bisitariek hemendik jaso dezakete nahi adina informazioa. Irisgarritasunarekin lotuta dago bertaratu ezin dezaketenek hemendik jaso bai dezakete guztia. Aloinak lagunduta, Zeraingo leku emblematiko bat ezagutzera joan gara. Aizpeako meategiak. Bagoneta hoietan eta esekitako kable baten bidez burdina eramaten zuten ormaiztegiraino. 1902 urteko 3 labeak ere zutik daude. 1000 urte aritu ziren mendi horretatik burdina ateratzen. Aizpeako mehatzegunean gaude, Zeraingo Aizpea auzoan kokatuta, eta paisaia ederrau, Aizkorriaraz parke naturalaren barruan dago, esan dezakegu. 2008 urtean monumentu multzo izendatu zuten, eta horrez gain Pirineotako burdin ibilbidearen barruan parte da. Mehatzegune honen jarduera, Erdi Arotik, 20. mende erdialdera artekoa izan zen, esan dezakegu ia 1000 urteko jarduera izan zuela, mineralaren ustiaketan, zalantzarik gabe burdina izan da, hemendik ustiatze zuten mineralaren gehiengoa, naiz eta gudagaraietan berunaren bila ere etorri ziren. Zerainen historia ezin da ulertu burdinak izan duen garrantzia kontuan izan gabe. Zeraingo historia erabat lotuta dago burdinarekin, eta mehatzeguneak indarra handia hartu zutenean, atzerritar konpainiak etorri zirenean, bertako baserritarrek baserriko lanez gain hau hartu zuten komplementutzat barkatu, hartu zuten gehigarritzat, lan hau hartu zuten gehigarritzat. Baina esan dezakegu, Zerain ezingo genuke ulertu mehatzegunerik gabe. Meategiak utzi eta Zeraingo beste bazter batera joko dugu. Leku erakargarri honek udalerriko 2 balio batzen ditu, zura eta ura.
Larrondo da Euskadiko zerrategi hidrauliko bakarra. Alustiza anaiek eraiki zuten 1890ean. Zerrategi hau, familia negozio bat izan zen, hemendik gertu dagoen Larraondo baserrian jaiotako Higinio eta Xanti Alustizak eraiki zutena, 1880 urte inguruan, eta, inguru estrategikoan kokatuta dago, inguruan dituztelako zuaitzak beraiek egurra behar zuten, beraien lehen gaia egurra zen, eta hemen entzuten da gainea, errekasto bat, Lasurtegi errekastoa doa, eta haren indarrak eragitezien amengo makinai, horregatik, zerrategi hidraulikoa da. Zerrategiaren helburu nagusia, zuaitz enborrak, tablak bilakatzea zen. Zerrategia deritzogu, bertako erramienta printzipala zerra da, baina bai ditu aroztegiko hainbat erramienta ere, eta nekazaritzakoak ere bai, azken finean ez dugu aztu behar bere nekazariak ziela, eta hemen jardute zuten garaia zen, udaberri eta neguan, bi arrazoien gandik, errekastoak ure mari handiena zuen, eta baserriko lan garrantzitsuenak momentu horretan etziran. Gaur, Goierrik dituen altxor ugarietako batzuk baino ez ditugu ikusi. Lur oparo honek Goiturren alegin ordainezina du bere alde, Goitur gogor alegintzen baita eskualde berezi honetako bazter guztiak sustatzen. Goierriri lotuta 25 urte joan zaizkio dagoeneko. Aztik arrantza industriaren etorkizuna aztertu du adimen artifiziala eta jasangarritasuna kontuan hartuta. Txosten batean arrantzaren jasangarritasuna hobetu, flotaren digitalizazioa sustatu eta arrantzaren ingurumen inpaktua murriztu dezaketen berrikuntza teknologikoak aurkeztu ditu. Ariketa praktiko batzuen bidez, Aztik hainbat konponbide aztertu ditu egungo erronkei aurre egiteko. Erregaien prezioen igoera, kontsumo patroietan izandako aldaketak eta erregulazio berriak erronka hoietako batzuk dira. 2022ko azken datuen arabera, Europako arrantza sektoreak 120.000 lanpostu ditu, 3,49 milioi tona arrain harrapatzen ditu, eta 6.600 milioiko balioa sorrarazten du merkatuan. Gauzak horrela, Aztik arrantza sektorean eginak dituen ikerketetan oinarriturik, txosten bat argitaratu du. Agertzen ari diren teknologiek arrantzaren jasangarritasunean eta eraginkortasunean nola lagun dezaketen aztertu dute aipatutako txostenean. Apirilaren 7tik 10 bitartean, Gurmet-saretoaren 38. edizioa antolatu dute. Delikatesen produktuei, elikagaien berrikuntzari eta goi mailako gastronomiari eskainita, IFEMA azoka esparruan izan da, Madrilen. Elikagaien eta edarien nazioarteko azoka hau aitzindaria da Europan. 6 pabilioi hartu dituen edizio hau garrantzitsuena izan da orain arte egindako guztien artean. Fernando Balmaseda, Gurmetzeko zuzendariak azaldu digu zergatik jo duten hau bere historiako azokarik onena. Erakusketari gehien ditugun urtea da, 1097 zehazki. Eta azoka metro kuadro gehien dituen edizioa da. IFEMako 6 pabilioi okupatu ditugun lehen aldia da. Aurrekoetan 5 okupatu genituen. 72.000 metro kuadro dira. Hau da, estandez betetako 10 futbol zelaiaina. Pentsa ba? Ziurreski bizitari profesional gehien erakarriko dituen edizioa ere izango da. Madriletik, estatuko gainerako lurraldeetatik, eta nola ez, atzerritik. 100.000 bisitari baino gehiago espero ditugu, eta horietatik 25.000 Espainiatik kanpokoak izango dira.
Euskadiko stand honetan, Fernando Balmasedak argi utzi digu Euskadiko elikagaien industria beti izan dela orain arte antolatu diren gourmet areto guztietan. Que os voy a contar que no sepa. Konta dezaket nik ezer berririk zuen produktu ez? Zuen jatetxez eta zuen industriaz dagoeneko zuek ez dakizuenik. Kalitate handiko produktuei buruz ari garenean, Euskadi funtsezkoa da. Areto honetan kalitateari lehentasuna ematen zaiolako. Ezin dugu kalitate honeko produktuei buruz hitz egin Euskadi kontuan izan gabe. Sin contar con el País Vasco, por supuesto. Zabaltze ofiziala baino lehen, euren identifikazio txartela zeramaten lagun ugari hasi ziren IFEMako pasabidetan gora eta bera, estanden edo kontaktuen bila. Gourmet aretoan mota guztietako elikagaiak ikusi ziren, haietako asko berri-berriak. Jarduera paraleloak ere gourmet aretoaren parte garrantzitsu dira. Urdaiazpikoa ebakitzeko lehiaketak, kainak ateratzeko erakustaldiak, edota show cooking probak bisitarien arreta erakarri zuten. Bisitari asko, profesionalak eta banatzaileak ziren. Edizio guztietan bezala, Euskadi 3. pabiloian izan zen gure elikagaien industriako onena erakusteko. Nobedade asko aurkeztu ziren, baina baita produktu klasikoak ere euren presentzia indartzea bilatzen zutenak nazioarteko merkatuetan ondo finkatuta egon arren. Gourmet aretoa erakusleio ezin hobea da horretarako. Eta azoka oso garrantzitsua da eta beraz Euskaditik 32 enpresa etorri dira haien produktuak presentatzeko eta merkaturatzeko. Giroa oso polita dago, baina egia esan da jende pixkat urduri dago zerga mugak izandagatik. Gure asmoa da lasaitzeko, babesa emateko eta ikusiko dugu datorren egunetan zer gertatuko den. Enpresa batzuek hasieratik bertatik hartu dute parte gourmetzen. Arabako Errioxako Luberri upategiaren kasua hori da. Urtero etortzen gara. Madril, estatuko leku guztietatik gertu dagoelako, eta gure betiko banatzaile asko eta asko etortzen direlako. Andaluziatik, Levantetik, Penintsularen iparraldetik. Madrilera etortzen dira produktu berriak ezagutzera, eta gu haiekin egotera etortzen gara. Horrela, ez dugu estatuko beste leku batzuetara joan behar. 4 egun pasatzen ditugu hemen, eta ondo datorkigu, jende askorekin egoten gara, ardo berriak ezagutzen ditugu, eta gauza berriak probatzeko aukera dugu. Beste enpresa batzuek berriz, lehen aldiz hartu dute parte gourmet aretoan. Sinlei, marka sortu berriak, bere marmelada minak aurkeztu zituen. Euskadin bere bidea egiten hasi den produktu bitxi bat eman nahi zuten ezagutzera. Mermelada Sinlei artisau marmeladak egiten dituen Bilboko enpresa da. Marmelada pikanteak eta originalak dira. Sukaldeko rokanrola deitzen diegu, gehitzen zaien guztiari ukitu berezia ematen diotelako. Lehen aldiz etorri gara azokara mugak zabaldu nahian. Une honetan Euskadin bakarrik saltzen dugu, baina estatuko merkatura jauzi egin nahi dugu, eta alba da baita nazioartekora ere. Merkatuan ondo finkatutako enpresak ere IFEMan izan ziren produktu berriak aurkezten. Horrelakoak aurkezteko IFEMA baita lekurik onena. Gelatik bere izozkiak eraman zituen tokiko produktuekin eginak. Aurten indartsu etorri gara, eskaintza harrigarri batekin. Kusumano kontserba lantegiarekin batera, tomate eta antxoa izozki bat egin dugu. Beste izozki bat ere egin dugu kakaozko estaldura kreole batekin.
Ugarte upategiko oliba olio Virginia estrarekin eta Añanako gatzarekin. Beste izozki berezi bat, Maturana mahatsa, hau ere Ugarte upategikoa, eta ibiskolorea osagai dituena da. Eta horiek dira gure izozki berriak. Itsasoko arrain eta itsaski produktuetan espezializatuta dago. Azokan arrain zopa berri bat aurkeztu zuen. Itsasoko lantegiak arrain eta itsaski eratorriak egiten ditu. Urteak daramatzagu txangurroa Donostiarrerara eta arrain pastela egiten. Aurten akordio batera heldu gara Iñaki Bergesekin. Hondarribiko arrantzaleen kofradiako jatetxekoarekin. Bere arraintzopa errezeta ospetsua egiteko eta merkaturatzeko. Bihar bera etorriko da aurkezpena egitera, baina gaur produktua dastatzen hasi gara jendeak ezagutu dezan. Gurutze eta sagardotegiak ohiko eskaintzaz gain arrakasta handia izaten ari den bermut bat aurkeztu zuen, sagarrez egina. Egia esan, banatzaile askok dastatu nahi izan zuten. Sagarduak, sagardo mota ezberdina ekarriteu, bai gorenak sagardua, ekologikoa, euskal sagardo ere ekarri deu, euskal sagardo premium ere ekarri deu, eta pixkate gure produktu ezberdinak egusten etorrigia. Bai zumuak bai, ozpinak ekarri diteu, eta gero produktu nobedoso bezala ekarri deuna da bermuta sagardo ekologikoarekin egindako bermuta ekarri deu, pixkate gure zonan eta oso ondo saltzen ari dana, jendeari gustatzen zaiona, eta hemen Madrila den da, egun horietan da, seguru jendi asko gustatu zaiona. Udapak sortutako Paturpat enpresak kalitate honeko patata aurrez prestatuak eskaintzen ditu, oso praktikoak ostalaritzarako eta partikularrentzat. Ekimen honek Arabako patata sustatzen laguntzen du. Sortu zen Udapatik Paturpat orain dela 9 urte, ja badaramatzagu urte batzuk ona gourmet azokara etortzen, eta hasi ginenean 4 erreferentziekin eta orain ja badauzkagu 32 erreferentzi, denak dira ready to eat, oso naturalak, patatak ja prestatuta, eta kontsumitzaileentzat eta orekan erabiltzeko, eta orain arte pozik gaude eta erreferentzia handi hauekin lortzen dugu iristen merkatu guztietara. Euskadiko estandean, kontserba lantegien presentzia handia nabarmendu zen. Lantegi gehienek tokiko arrantzaren alde egiten dute gure arrantzaleen eta gure portuetako ekonomiaren mesederako. Lantegi hauek euren kalitateagatik herrialde askotan dira ezagunak. Arroyabe adibidez. Urtero saiatzen gara feria honetara etorten, ze pila bat jente dator bai kanpo atzerritarrak eta bai nazionalak, eta orduen gure kontserbak garrantzitsuek dira, bai hegaluzea eta bai kantauriko antxoa, eta azkenean hemen egon eskaparate garrantzitsu eta jente ikusteko, jente barrize eta gure bezeroak. Euskadiko estandean txokoa esaten zaion leku bat dago, profesionalei zuzendutako dastaketak egiteko. 4 egunez, Euskadiko industriek euren elikagaien eta edarien ezaugarriak eta kalitatea erakutsi zituzten uztartzeak eginez. Euskadik izen eta kalitate handiko elikagai industria du, produktu tradizionalak berrienekin konbinatzen ditu, eta gourmetsek merkatu berrien ateak zabaltzen ditu. Gourmet azokan parte hartzearen arrakasta epe ertainean ikusiko da, banatzaileekin eta handizkariekin egindako tratuak hezurmamitzen direnean.